alkateak esan duen moduan, 53 izango dira bihar hitzarmen ezberdin hauek sinatuko dituzten elkarte, konpromisoak jasoko duten elkarte hauek. Benetan pozgarria izan genuen inkestaren erantzunagatik eta izan dugun orain sinatzeko erantzunagatik ere bai. Ez dira izan inkestatu genituenak danak baietza eman digutenak, arazo desberdinen gaitik. Batzuk ez daudelako, jasagertu egin direlako eta beste batzuk behar bada jai batzorde batzuen adibidez, ez direlako batzen momentu honetan ez daukatela, ez dutelako onartzeko gaitasunik izan momentu honetan. Baina, bueno, gehienak, 100% oso handi batetan badatoz bierko ekitaldira. Egin genien inkesta horren arabera, eta horien emaitza ikusita, elkarteen herena euskalduna edo nahiko euskalduna da. Gaztelania erabiltzen dute gehien bat, eta 96an ez dute inoiz edo inoiz euskara erabiltzen ahozko harremanetan. Hori dela eta oso garrantzitsua da biharko sinadura, biharko ekitaldia, modu batez bultzatzu egiten gaituelako gu guztiok euskararen erabilera sustatzeko, etxeko lana jartzen digu, aurrera egiteko euskararen alde, interesa hori bihar adieraziko baitugu biharko ekitaldia. Ereduak izan behar gara, bai administrazioa eta bai elkarteak, gero herritarrei ere eskatzeko beraien bete beharrak euskararen alde. Dakizuenez, bakoitzak bere neurritara egokituta dagoen hitzarmen bat sinatuko du. Elkarte bakoitzak aukeratu egin du zein hitzarmenetara egokituko duen bere sinadura. 3 dira hitzarmen eredu horiek. A-hitzarmena, alde batetik, euskara eta gaztelaniaren erabilera pareko izatea idatzezko zein ahozko elementuetan. Horretara, 53 elkartetik 25 sinatuko dute. B-hitzarmena, A-hitzarmena jasotzen dituenez gain aurre eta gaztei zuzenduta antolatzen diren jarduerak, aldela euskeraz izatea eta begirarek euskaldunak izatea. 12 elkartek sinatuko dute hau. Eta azkenengo eredua, C-hitzarmena, ahoz eta idatziz, elkartea nagusiki euskaraz jardutea. 16 elkarte izango dira. Hitzarmen honetan, udalak elkartei hainbat laguntza eskainiko die, beste euskara ikasteko diru laguntzak, itzulpen zerbitzua, aurkezle zerbitzua, elkartean irudia eta rotulazioa euskaraz izateko aukera ere bai, eta aholkularitza euskarazko erabilera areagotzeko helburuarekin. Aisialdiko begirale eta zuzendari titulua lortzeko ikastaroak ere aukeran daukate nahi duten elkarte. Azpimarratu behar da, ez dela hemen amaitzen, gehi kultura egitasmoa. Egitasmoa irekia dago, ez da hitzarmen sinadura honekin amaitzen, eta beraz edozein atzikitu daiteke hitzarmen honi emeteke aurrera, nahiz eta biharko ekitaldian agertu ez. Irekia dagoenean esan nahi dugu jarraipena ere egingo dela. Hau ez da gelditzen dokumentu batetan bakarrik, baizik eta jarraipena esango du, jarraipen hori gizarralde honek egingo du, orain arte egindako lana goraipatu behar da, eta egingo duen lana ere bai goraipatu behar da. Ez da lan makala jarraipena egitea, ez bakarrik 53 elkartei, baizik eta aurretik daukaten lan guztiari ere bai. Hori guzti horren berri emateko, gehitu kultura hitzarmenaren berri emateko eta zertan dantzan adierazteko, 30.000 folleto banatu egingo dira, uste dut banatu egin direla. Ez? Banatu egingo dira, getxotarren etxeetara urrengo egunotan, horren berri emateko. Eta elkartei biharko ekitaldian, opari banan zaie, oparia osatuta dago horrean nire eskumetara daukazuen material horrekin, gotza horren barruan, izango dute hiztegia, izango dute dauzkaten baliabideen pendriveak, dauzkaten baliabidek eta jasota, eta kuadernotxoa. Hori elkarte bakoitzari emango zaio sinadura ekitaldia. Sinadura ekitaldia, ez dakit esan dugu, bihar arratzaldeko 7etan Fadura Getxo Kirolako areto nagusian izango da, berton elkarteak egongo dira, eta sinaduraren beste aldean noski udalak izanean alkatea egongo da.
nik ere eskerrak emanen nioke Bizarra-Lepoan esan dudan moduan, baina baita ere beti bezala inoiz baino hobeto gurekin lan egin duten eta lan egiten duten euskarako zerbitzuko teknikariei eta langileei. Benetan ohore bat dela horrelako jentea, bai Bizarra-Lepoan, bai herriko eragileak eta bai gure langileak gurekin izatea. Hau lana batez ere beraien emaitza da eta ez gurea. Ondo, Asteria,